arrozago zure herrikoa izateagaz? Badakizu nondi gatozan historia horregaz arrogoteko? Urtarrilaren 28an historiari errepasoa emongo deutzagu, Akerbeltz gaztetxean. Antzina, sagastigurenen egiten ziran batzarretan legez, Markinaldeko bertso batzar nagusia egingo da gaztetxean. Batzarrera, Markinako baserritarrak? Hemengo jaunonak? Markinako merkatariak? Eta Etxebarriako kondeak joango dira ordezkari moduan Merindadeko buruzagi barria aukeratuteko. Aurretik afaria egongo da 8:30. Bertso batzarra 10:00 hasiko da. Txartelak aurretiaz egongo diraz salgai. Sarrerak mugatuak diraz, bizkor ibili! Zatoz zure herriaren historia ezagututera.